Bueno, Inar, kontaiguzu nola sortu zen auzoan akelarre egitearen egitasmoa. Bueno, hasiera batean, Kasbideko elkartea prestatzen zuen San Juan sua, eta su bakarra egonik auzoan ikusten genuen beharra eragile guztiei, auzoko eragile guztiei zabaltzeko. Supersagure jai batzorraren ekarpena izan zen, ba, akelarre bat sortzea. Hasiera batean gutxi batzu ginen, jendea juntan gehitzen gehitzen, eta ba, hau sortu da, eta eta Maili, sorgindantzaren ikasketa prozesu hori zer moduzkoa? O nolako izan da? Ba, oso barregarria izan da. Eta azkenean Inarrek esan den bezala jende asko parte hartu du. Eta nik uste bereziki denak gazteak izan dira. Eta gazteak etzekitenak dantza hau. Eta sorgindantza txertatzea horrelako akelarre batean edo San Juan bezperan, ba, da, puntazo. Bueno, eta ikusi dugu dagoeneko arrakasta txua izan dela, ez? Jendea txaloka eta... Egin dugu jantzaio. Hori. Txistu da gauza zitela kelarre batekin, gero sortu zen, sorkin poteoa, girotzeko... Eta, Lierni, beredan arreta ditu duena, zera, kapelu politioik izan dira. Eta hori nola sortu dituzio, zen? Bona, ikusi harri gatia, ez? Azkenean... Ba, pixkat izan duzuan, ikusita ze idea zeon hemen altzuan diteko atelarreko festa hau, ba, esan un nehartia nahi zuan, egin ere aldetik antzak jarriko, ba, ba iten dakitena, ez? Eta danon artian, egia esan behar da, hau den altzu lanean izan dela, eta ba, bestiklatutako telakin, eta danok daukagun, pues, bakoitzak dauzkan baliabideekin, ba, danon artian egin ditugu txapele harra, ba. Ba, sondo, ba, bueno, mi esker iroi, eh? Venga, ondo pasa!